Gizarte bazterkeriaren aurkako Berriotxoak plataformak joan den azaroaren 11an etxegabe bat hiltzela salatu du Barakaldoko udaletxe aurrean egindako elkarretaratzean. Azken 4 urteotan Barakaldon antzeko egoeran hildako 4. dela salatu dute, baita hori ez dela kasualitatea ziurtatu ere. Etxerik gabeko pertsonei ematen dieten aukerak ez direla behar adinekoak, eta azkenean gertatzen dena pertsona horiek denboraren joan etorriarekin baile egiten direla, kutxasain batean edo zubi baten azpian. Hain justu Barakaldoko udalak murrizketen politikari eusten diola nabarmendu dute. Kalean lo egitera behartutako 30 lagun daudela ohartaraztearekin batera. Plataformak horrez gain kritikatu egin ditu etxerik gabekoentzako aterpearen baldintzak. Udaletxeak naizta aterpetxe publiko bat duen irekita etxerik ez duen jendearentzako gertatzen dena 7 egunez bakarrik aste batean zehar bakarrik erabili dezaketela, eta gero 3 hilabete egon behar direla beren kontura biziraunduz, eta noski horrek ematen duen soluzioa ez da behar adinakoa. Bide beretik, EAJaren esku dagoen udal gobernuari egotzi diote Europako Giza Eskubideen Auzitegiko sententziak ez betetzea. Zehazki adingabeak beren ardurapean dituzten etxegabetutako familiei aterpe bat eskaintzeko betebeharraren inguruko ebazpena. Berriotxoak plataformak salatu duenez, Barakaldoko udalak ez die herritar hoiei erroldarako sarbidea izateko eskubidea bermatzen, eta horrek egungo legedia eta jurisprudentzia urratzen ditu. Horren aurrean, gizarte arloko murrizketak bertan bera uzteko eskatu dute, baita berehalako neurri zehatzak hartzeko ere. Orain dela 2 urte zegoen jendeko puruaren doblea bada kalean bizi dena, hemendik aurrera olakoak maizako gertatuko direla, baldin eta udaletxea orain arteko ohitura berbera jarraitzen badu, eta ez dien pertsona hauei herrian bertan padroia hartzeko eskumena ematen.